Gure urrengo komunikatzailea Carlos Gorria da. Carlos Gorria, bueno, matematikan doktorea da. Zenbakizko analisia da bere espezialitatea eta Euskal Herriko Unibertsitatean ere ikasitakoa da. Bueno, bera kontatuko digu bere esperientzia matematikan. Dakizuenez, matematikak oso importanteak dira eta izan dira beti historian zehar, lehendabiziko zibilizazioetan ere erabiltzen zituzten, bastakit egipziarrek edo mesopotamiarrek edo. Baina gaur egun gure bizi moduan oso importanteak eta oso garrantzitsuak dira, berak esplikatuko digun bezala. Aurrera. Bueno, egunon eta eskerrik asko tortzeagatik. Kontatuko izo ditez pixka nire bilbidea, bueno, zera ikertzaile moduan eta baita irakasle moduan eta gaur egun adibidez, bueno, lau adarretan lan egiten dugu, bat izaten da, pues, irakaskuntza, divulgazioa bai, ikerkuntza bai, eta baita enpresekiko, industriarekiko harremanak eta. Pozgarria da gaur egun jakitea zera krisin gaudela eta tala ere enpresa desien eta azkeneko urtetan ba, interesatu diela eta entzun omen dute matematika prozesu askotan hartzen duela parte eta horregatik pues, etorri die gugana problema guztiak ezin dira aplikatu matematika, batzuk pensatzen dute beti ereduak oso erainkorrak egongo diela eta batzutan pues, ez da hain erresa, baina beste batzutan ba, lortu ditugu pues, pixka bat laguntzea. Eta nahiko pozgarria da ikustea ahi edakarten pixka problemak eta azkenean ematei ez dula beste informazio bat haiek ez egitena datu horiekin eta orduan lagungarri izango dela. Nik beti izateia eta adibidez radiografia baten mediku batek ikuste ditu gauzak nik ez ditu da ikusten. Zu radiografia baten ikusten zu eta hor piperrik ez zulertzen eta mediku batek diagnostiko bat ematei zuen. Eta guri etotzen zaizkigu batzutan datu batzukin eta enpresa batek atatzen ditu eta bere informatikarik edo bere teknikarik eta haiek ez dute ikusten prozesu batzu, pues, gaizki haiek badakite makina bat ez dute lateatzen nahi duten emaitzak eta gu bidatzen ditugu, pues, ditu estadistika batzuk, prozesu batzuk, eta kontatzen ditu zerbait haiek ez egitena eta baliogarria. Eta benetan batzutan harrigarria da eta bueno, hortan gabiltza. Ba, ni Tolosarra naiz, berez, eta hango instituto publikoan ikasi nun, da aitona maixo neukan, da arek zeukean interesa matematika eta pixka bat zientziaren zientziagatik eta arek sustatu zian matematikaren aldeko zea zaletasuna eta gero pues, zea lehio ala junitxoan da han zientzia fakultaten ikasi nun da behin ikasita geho da karrera bukatuta geho hasi nintzen beka batekin tesi egiten da Danimarkako unistate teknikoarekin baita harremanetan jarri nintzen da alea jun behar izan nun hasi nintzen bedeala pues, bigarren urtean tesiko bigarren urtean hasi nintzen baita irakasle moduan, da orduan pixka bat denbora banatu behar duen, zera irakaskuntza eta baita denbora pixka batea tesiako, eta zazpi urtea manitun, dango taldearekin, Dinamarkako taldearekin, pues, asko ikasi nuen batez ere pixka bat lan egitekoan haiek pilak jarri zizkiaten, eta plazoak betetzea, eta lan egitea zera talde baten, eta haue haiek ziren gainean ingenieroak, ni matematikaria, baina haiek departamentu bat zeukaten eredu matematikokoa eta nio batzen izango zuzendarik esaten zitela da biharko bildu behar baldin bagea zei persona eta biharko eman behar ditzezu lana eta zerbait gaina arek beti izate zidan daukezun emaitzak eta garantizatu bermatu bite ditzezu ondo daudela eta ahi behar dut zutera zedik talde batean ez da erainkorra direz guztiek birpasatzea besten datuak edo besten emaitzak eta norbea behar lana eduki behar du eta bermatu behar du lana. Eta zei persona galtzen baldin badute denbora bilera batea juteko, bazuk pixka bat errespetokatik eta eaman behar duzu gauzak egintak. Horretik ez du esan nahi, egun oso pasatzen nula lanen, baino baita nire plazoak eta pixka tantolatzea denbora. Eta hor pasan nuen esate dizuet, ba, urtero juten nintzen pos, bila bete hola, eta azkeneko bi urtetan, tesi bukatzeko eta zei hila bete jun nintzen. Eta nire tesia jun zen superkonduktoretan, ba, uinak nola ibiltzen dien, eta ze hortik ateatzen dien ekuazioak, eta pixka sinkronizatzea eta horta zia duen. Hemen jartzea izkizuet, komentatu izkizuetan lau adarrak, bai divulgazioa, bai irakaskuntza, bai industria, eta irakaskuntza nola egiten pixka gure denbora, ez dago mugak zehaztuta, zatik batzutan, zuk irakasten duzu ikasgai bat, eta justu hor dauden ezaguerak edo, baliogarria dira, ba, aplikatzeko, ez dakit, divulgazioan hitzaldi bat eman nahi dugu ez dakit zertaz, eta baita balio egiten zaigu. Edo baita industriarekin daukegun proiektuetan, eta baita baliozkoa da. Eta horregatik, mugak
zehaztea zaila da, baino eta baita denbora batzutan, zatikan, igual daukezu, claro, klasak eman behar, eta hortaz aparte, ja baukezu kompromizu bat, zure kolaboratzailearekin, bialdu behar duzula lan zati bat eginda, eta batzutan asteak, batzutan ez daudean inkargatutak lanaz, eta beste batzutan, bueno, pues, denborarekin mirariak egin baritzezu, gauzakin. Hemen jarriko dizuet, zera, pixka bat, ibilbidea, hoi izan zen, azkeneko hoi izan zen, pues, superkondotzearean arrazki bat, eta nola, olako, hoi da, eskema batean, pues, nola uinak pasatzen diren, batzutan pasabaritzezu, ez dakit, adibidez telefono mugikorretan edo ordenagailutan adibidez, ba informazio pilo bat eta uina asko baldin badaude eta kable batean, pues, batzutan nola paraleloki dijoazten, ba, zalantza dauzkezu ea bat besteari interferentziarik ez duten egiten, orduan guk ikasten genuen hori. Hemen ematen dizue pixka bat irakaskuntzan ematen dutana, da nik ematen dut gutxi gora bera, daukegun arduraldia izaten da, ikasgai bat gure karreran bertan, matematikako zerbait espezializatua, eta gero beste zientzia fakultateko beste karrera batean, matematika orokorrak ematen du. Ni ingenitza kimikoan ematen dut matematika orokorra, eta hirugarren mailako matematikan, ez du matematikoak ez zenbakizko kalkulua. Gero pixka bat divulgazioa, zeman dugu, ba, zibulgazioa, ba, zenbait okita, ba, matematika kiloletan, edo errepide diseinua, matematika finanzetan, eta zenbait gauz, hemen pixka bat ikerkuntzan egiten duguna, ba, izan dira pas baita trafiko ereduak, ekuazioak ateratzen dien, uinaren transmisioa, konserbidazio legeak, hor fenomeno fisiko batuetan, industriarekiko daukegun harremanak eta, hor argazki batzun daukezu adiez tunel kudeak eta, tunel baten eraikuntzaren kudeak eta hor egin dugu zerbait, baita kate erraldoien fabrikazioan hor dauden parametroak eta laguntzen diogu, zera, enpresa bat, bizinai kateak, hor munduko katerik haundienak egiten duen enpresa, hor plataforma petroliferoetan eta ez hartzeko, eta hor daukatet parametro pilo bat, eta guk estadistikak egiten dizkigu, baita adibidez guen dela gutxi, gauza arrunta, baina adibidez enbor bat moztutzen duzunean, zerrari baten, ba nola, gau, enborra ez da erabazuzena, bauke bere, gutxi hori bera, trapezio bezalakoa da, baina bauke bere korapilok eta orduan nola atea ba, laukizutenik onena edo aprobetsatzeko egurra, eta baita hor pixka ze problema ateatzen den, eta hor dago guztia. Eskerrik asko guztiagatik. Thank you.